Kaixo, gaur etxeko landaretaz aituko gea, ba, etxeko landariak atera berri dugun liburu hau aitzeki hartuta. Bertan, ba, etxe barrun, etxe ingurun, lorategin, atarin, balkoian, terrazan eukitzen ditugun edo eukiditzakegun landaretaz mintzatzen naiz. Eta aukera izugarria balima dare, ba, hemen 100 bat landare hautatu ditugu, eta beraien ba, beste 500 bat bariedade hemen agertzen dianak. Azteko, aipatu nahi dizuet, liburuaren sarreran, jarri deten Stefano Mancusoren arek esandako gauza bat. Eta hala dio, oker bidez jokatzen dugu landareak animalia ezinduak direla pentsatuta. Hau da, ez deu pentsatu behar landariak izaki elbarrik edo motz batzuk diala, azteko geldik daudelako, non bat ez da. Edo zerbait falta zaielakoan mugimendua, garuna, begira da. Animalien aurreritzirik gabe hurbildu behar dugu beraien gana. Hau da, guge animalik eta gu aurreritzi joidak hau. Eta hoi kenduta pentsatu behar dugu edo lan nahi behar dugu landareekin. Hau da, ezin sinetsizko inteligentzia dute, beste planeta batekoak balira bezala. Hau da, landaretaz oraindikan oso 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 gutxi dakigu. Pentsatzen dugu ostikoz jo edo askorakin moztu edo ureztatu gabe utzi eta hiltzen dialako edo gujun eta letxuei lepua moztu eta jaten degulako, ba badirudi ba ez? Holako izaki xistrin batzuk diala landariak, ez da? Alderantziz, gu gaino milioika eta milioika urte gehiago damakizkile mundu bontan landariak, eta ikaragarrizko jakindurila daukate. Eta guk ez dakigu horri buruz. Landariak pentsatu egiten dute, elkar lagundu egiten dute, erabakik hartzen dituzte, eta gero kunplitu ez gu bezala, eta bar, eta bar. Orduan, landari eta hurbiltzeko eraik onena da pentsatzia, gu baino askoz azkarragoak diala. Eta orduan, aber nola tratatu behar ditugu. Baitare hemen sarreran esaten dut, ba, landariak zaintzia arte bat dela. Hau da, guk etxera landare batek hartzen degunean, pentsatu behar dugu, artista batzuk izan behar dugula landari horiekin harremanetan sartu eta helburu ona edo etekin ona ateratzea edo eman hartu ona sortzea landari horrekin. Arte bada. Eta arte hori da itxoiten jakitearen artea. Hau da, landariakin lana egiten duen mundu guztia badaki, balatza badakanak, lorategi badakanak, badaki. Landariakin lan haitiak ematen digu denbora. Denbora, hau da, zuk landare batek hartzen duzu eta ikusi egiten duzu egunetik egunera, pixkanaka, pixkanaka azten nahi da, osto berri bat ematen du, alako batian lore bat emango du, lori horrek fruitua, fruitu horrek hazi bat, hazi joi jasota ere ingo deuta beste lan. Orduan, landaren ziklotara jungo da gure sentitzeko era eta bizitzeko era. Orduan, landariak egiten duena da gure gaur egun bizi dugun eromen azkar dana korrika eta presaka egiteko bizimodu hontatikan pixka bat atera eta denbora eman lasaitu beste bizimodu batzuk badaudela erakutsi. Orduan, landarea zaintzian zaintzia arte bada, bai, eta itxoiten jakitearen artea. Orduan, itxoite hori nire ustez oso garrantzitsua da. Bueno, gero, liburua eskaini diet landariei hitz egiten dien emakumeei di. Nire bizitzan ba, emakume mordo bat izan dudet landaren zaintzan erakutsi didatenak. Bai, batzan bezalaxe, ba, etxeko landaretan, loriakin, eta bar, eta bar. Eta orduan, ba, emakume horiei eskaini diet liburu hau. Eta baita ere, liburuaren sarreran pixka bat esplikatzen dut beraien
filosofia hori, eta irakurri ingo izue sarrera, ez da oso luzia. Landareekin hitz egiten duen zenbat jende ezagutzen duzu? Nik mordoa. Gehienak emakumeak, eta gehienak etxean bertan dituzten landareekin elkarrizketan aritzen direnak. Ahoa eta hostoa neurri. Hau da, ahoa neurri, beraiek pentsatzen dutena, eta landaria hostoa neurri, klaro. Landare horiek etxe barruan edo leio batean bizi dira, edo balkoian, edo terrazan, edo atarian, edo lorategian. Landariak zaindu egiten dira. Elikatu, garbitu, mimatu, izan ere, gure artera ekarri ditugu eta gutarrak dira, etxekoak. Guretar bihurtu ditugu eta komunikatu egiten gara. Hitz egiten diegu eta haiei entzun eta aditu. Mainak egiten dizkiegu eta beraiek guri bestein beste. Arnastu behar dugun airea arazten digute, gure bizitzaren gertalekuak jazten dituzte, poza ereinaz, edatuz eta lurrinduz, eta batik bat bizitzaren ederra eskuera jarriz, hosto eta lore beteka. Hazi egiten dira, apaindu eta dotoretu, eta loratu. Ez guretzat, gurekin. Hau da, landariak ez dira guretzat loretzen edo edertzen. Gurekin edertuko dira. Landariak badira nor, geu bezalaxe. Eta badakigu, nor dena gure aldamenean hazi, bizi eta lorez loratzea nahi badugu, maitatu beste aukeraik ez dugu. Hau da, lore bat edo landare bat alaba bat bezala da. Landareak maite dituztelako, emakumeek loratzeraino maitatu eta beraiek ere landareetan loratzen dira. Emakume horiek ez diete landare esaten, lore esaten diete. Loreak dira landareak. Hau da, landareekin eman hartu estuoi sortzen duten emakumeak, inoiz ez dute esango nik landariak bazkat. Edo landariak, landare bat erostean, edo landare bat oparitu diate, ez. Lore bat esango dute. Edo loriak dazkat, edo naiz eta ez loretu. Etxe barruko landare asko, geho ikusiko dugu, ez dira loretzen. Baina beraientzako loreak dira. Hau da, lorea da landarearen sublimazio, edertasunaren puntu gorena, ez da? Ba, beraientzako loria da. Naiz eta lore hori ez ikusi. Hoi da, lorategiktan gertatzen dara, ez da? Lorategik diseinatzen dituen jendiak edo sortzen dituen jendiak, adibidez, zuhaitzak jartze balima ditu edo epe luzeko landaria jartze balima ditu, ohikoena da beak ez ezagutzia lorategi horren puntu gorenena. Gertatu daiteke, handik 100 urtea, 150 urtea, 200 urtera. Orduan, baino zu badakizu zer gertatuko dan hor. Aurre ikusten duzu eta hori da sortzen dezuna, ezta? Ba, etxeko landariakin emakumeei gertatzen zaiona da loriak ikusten dituztela. Horratikan jende hori landari hitz egiten dieten hori eta entzuten eta editzen dien horiek ba niretzako dira ba adibide gorenena baita ere, ezta? Beraiek dira loriak. Bueno, etxeko landareetaz hitz egiten hastegeanean garrantzitsuna da batez ere etxe barruaz ari bali magea. Pentsatzea zer dakaun guk etxe barrutan. Hau da, kanpuan dauzkagun landariak edo hemen kanpuan oso ondo etortzen dian landariak etxe barrua sartu ezkeo normalena izango da hil egitea. Hau da, kanpuan bizi dian landariak ohituta daude kanpoko ziklota. Udaberria, udara, udazkena, orduan, argileak gora eta bera egiten du, batean dauzkagu 15 ordu argi eta 9 ordu ilun, eta negun egiten ditugu, 9 ordu argi eta 15 ordu ilun egunero. Temperatura gora egiten du, behera egiten du, orduan, etxe barrenen ze gertatzen da alderantzizkoa. Etxe barrenen udaran berotu egiten da etxea, guk hoztu egingo dugu. Negun hotza egiten du, etxea berotu egingo dugu. Orduan, guk etxea normalean temperaturan aldetikan beti 20 gradu inguru edukitzen dugu. Eta argilakin ere berdina. Argilakin ere, ba, iluntzen dunean, guk argila piztu egiten dugu.
bizimodua egin ahal izateko. Orduan, landariantzako ere argila piztutzen ari gea. Orduan, arek ez du kanpoko zikloek ez ditu biziko. Orduan, etxe barrenen ze landare etorriko zaizkigu ondo edo biziko dia ondo, ba, naturan ere ba, zikloiek dituztenak. Hau da, temperatura gora berarik gabe mantentzen den tokitakoak, eta argi kopurua ere oso tankerakoa dutenak. Eta hori gertatzen da tropikotan. Hau da, munduaren erdialdean esango genduke ekuatorearen gora bera pixka bat junezkeo, hor egunak beti 12 ordu inguru ditu, eta temperatura beretsutan bizi dira. Ez dago gora bera hundikik. Hor arazo bat dago landare hoiekin, eta da ura. Normalean zona tropikaletako landariak ura asko behar dute, eta ur hori normalean beharko dute ingurunean. Hori gero ureztatzeko garaian itzeingo dugu horri buruz. Orduan, landariak aukeratzen ditugunean, aukerak eta egiten dugunean, normalean etxe barrurako izango dian landariak, ekarriko ditugu ba, Brasildik, Karibetik, Indonesiatik, Afrikan erdialdetikan, Asia, Tasmania. Orduan, zona horietakoak dira gero ondo moldatuko diana gure etxe barru. Zer gertatzen da, gure etxe barrun temperatura eta argi kopurua mantentzen ditugu, baina lehen esatetena, uraren gorabera horrengatikan generalian landare horiek ez dute bere zikloa osatzeko aukera ikenkiko. Batzuk bai. Eta batzuk loretu, horretikan loratu ingo dira. Baina beste asko ez. Adibidez, askotan etxean eukitzen ditugu landariak, naturan bere jatorrizko tokin, ba, zuhaitz erraldoiak izango liakenak, eta, karo, heldutasun horta iritsi gabe ezin dira loretu. Orduan, etxe barrun, ba, normalian ba, beti berde ezagutuko ditugu. Orduan, aukerak eta egiten degunean, ikusi behar dugu, argizalia dan edo ez, temperaturana ez da hain importantia, baina gure kasuan, zenbat argi eukiko dugun bai. Hoi izango da, baldintza edo muga jarriko ditona landariaren bizimoduai. Orduan, argi asko da on toki batean, ba, landare gehiago jartzeko aukera eukiko dugu beti, argi gutxi da on toki batean, landare aukera murritzagoa izango dugu. Gero, bueno, argilai buruz, gero, elikadura, ez? Ba, landare bat lore ontzi batian jartzen degunean, ez dugu aztu behar kartzela batian sartzen egia da. Landare bat naturan da honean, ba, beak bere kaxa, sustraiak eman ditzake, eman eta metruak eta metruak eta metruak luzetu, janari bila eta ur bila. Aldiz guk ontzi batian jartze balima dugu, ba, hua kartzelan dago. Ez dauka aukeraik bere kaxa, bere elikagaiak topatzeko. Orduan, guk eman behar dizkilegu. Ta horren arabera, landari hori ederra egongo da, edo zapustu ingo zaigu, eta erdipurdiko landare bat izango da beti. Orduan, bai lurra prestatzen degunean, loriontzi joi betetzeko, bai gero ongarrik eta egiten degunean, ziklo bakoitzean, loretzea di joanean, edo osto berrik eman behar ditunean, eta bar, ba, ondo zaindu biharrekoa da. Loreontzik ere bai, ez da gauza bea, plastikozko loreontzi bat euki, lurrezko loreontzi bat euki, edo hidroloreontzi bat, ba, nun, uran erreserbak egoten dian azpin, eta ureztatzeko ba, sistema iraunkor bat daukaten. Gero baitare, aipatzen dut hemen, ba, zaintzalan nahuetan, ba, birlandaketak, ez, ba, gu ontzi batian daukagu landare bat, eta ontzi handiegoko batea eraman nahi dugu. Edo ontziz aldatu nahi dugu, eta orduan ba, zer egin eta nola egin. Temperatura leno aipatu duguna. Orduan ba, batzui gora bera puntu bat gustatzen zaie, beste batzui ez, eta batzu badia, ba, 10 gradutan ere ondo egongo dianak, orduan adibidez, ba, eskailera batian, edo atari batian, portal batian ondo biziko dira, baina beste batzuk beti 20 gradutik gora egon biharko, orduan hoik etxeko otoki beroenian eukiko ditugu. Ureztaketai buruz, ba, bueno, esplikatzen, ba, nola lau sistema dauden, ba, ureztatzeko. Lehenengoa izango litzake, zuzenean landaria gainetikan, ba, lurra gainetikan busti. Baina adibidez,
hileak dituzten landariak balima dazkau, sistema oso txarra da, zetik ostuak bustingo ditugu, eta orduan, ostuak bustitza balima ditugu usteldingo zaizkigu, adibidez, begonia eta armaiz ikusten da. Ostuotan, olako orbainak edo mantxak. Orduan, hori da, tanto batero idalako, eta orduan, usteltzen hasten da. Orduan, kasu horietan, ez dugu gainetik ureztatuko, platerian jarriko ditugu, ura. Eta orduan, lurrak beak, xurgatu dezala azpiko zulotikan. Gero, hirugarren sistema izango litzake, ostagia bustitzia, orduan, klaro, joan esan detenakin, garbi dao, osto hiletsua duten landariak ez diala bustibier, baino, osto distiratsua, osto leuna duten landariai asko gustatzen zaie ura ostotan. Hau da, tropikotako ezaugarri bat. Ura asko hartzen dute aidetikan, ezetasun izugarria da olako aidian, eta lurretikan ez du hainbeste hartzen. Orduan, landari hori asko gustatzen zaie ostagia bustitzia. Osto leuna, distiratsua dutenak. Orduan, horiek, badibidez, ba, sirimiri epel bat aidunean, ba, balkoian atea dezakegu bustitzea. Tartekan, nahi balima dugu, ama boste unian behin, etxeko dutxan sartu eta busti on bat eman landare guztiai, eurila ibalitz bezala. Orduan, ostagetikan ura hartzeko era. Eta laugarrena izango litzake oso urtzaliak dian landariak hartu ontzi osua eta uretan sartu. Orduan, puska batian ur mordoska bat hartu dezala bai urak eta bai landariak. Garbitasunan aldetikan, ba, komeni da etxe barrun pilatzen den hautsa eta kentzia, ba, beraien funtzio fotosintetikoa eta janaria sortzeko gaitasunai eta eusteko, ba, garbitzia komeni da. Orduan, edo erabiltzen dugu oial, me eta fin bat, edo, adibidez, ba, osto hiletsu dazkan landare jendia edo kaktusak edo, hoik ba, isipu batekin, brotxa batekin, oso errez garbitzen dira. Eta gero kimaketa, batez ere kimaketa pentsatu behar dugu landariai forma eman nahi dugu nian, eta forma hori edo toki batea egokitu nahi dugu nian, da ez dugu nian nahi aztia, ba, urtero ziklo berriaren hasieran osto berrik ematea di joan nian, ba, moztu daiteke lasai asko. Urrengo kapitulua da ugalketa, hau da, guk landare badaukagu eta nola sortu antzeko landare berrik. Orduan hor, ba, azila erabili dezakegu, fruitu ematen duten landarian azik bildu eta erein. Zatiketa, hau da, hartu landare bat eta ipurditikan, ba, ez balimadaka enbor handi bat, ba, enbor mordoska bat balimadago hartu eta askatu eta zatitu, eta orduan, ba, bat dantokitik, ba, bi edo hiru edo lau edo atea. Gero, belaunketa edo probenaketa, dala, ba, belaunan forma, ez da, guk adar bat hartzen dugu landariana, lurrea eraman eta lurretikan adarra ateatzen dala. Orduan, sartu dan puntu hortan, hor lurrazpin eusteko zerbait jarri behar dugu, eta orduan, zatile hortan sustraitu egingo da, errotu egingo da. Eta orduan, urrengo urtean, aurretik moztutzen dugu eta sustraiak eta landare berria eukiko dugu. Eta laugarren forma da aldaska edo landariaren zati bat hartu, eskeje bat hartu, eta nahi badeu lehenengo uretan euki edo zuzenian lur ezetan sartu eta itxatxe egingo da eta landare berri bat sortuko da hortika. Azkeneko kapitulua sarrera hontan dia landariak dituzten arazuak, eta, bueno, arazo gehienak dira, ba, gaitzak eta izurritiak. Maiz, landariak beak ekartzaitu. Guk bate bati eskeje bat hartze balima dilau, edo ez dakizenek landare bat oparitzen digu, edo askotan erosten degunean baitare, ba, hor gaitzak eta izurritiak bertan etorri daitezke. Lurrian, loreontzin, orduan, ezautu behar ditugu, bereizten jakin behar dugu zer dian gaitzak, hau da, ontuak sortutako arazoak, zurinak, gorrinak, usteldurak,
Oidanak datozti beti ezetasun, ezetasuna ilotuta, orduan, gehiegizko ureztak eta ilotuta. Eta bigarrenak dira izurritiak, orduan, hoi dira normalean intsektuak. Arrak, zorrik, orduan, hoiek ba, insektizidakin tratatu beharko ditugu. Hemen azaltze dira sendabide naturalak, nola erabili landarian urak ba, tratamentuak egiteko. Eta sarrera hau bukatzeko, sartu dut, nire ustez, kapitulo bat, gero eta interes handigua piztutzen duna, eta da, nola erabili etxe barruko landariak, etxe barruko airian daukagun kutsadura garbitzeko. Bulegotan, lantokitan, dendatan, etxian baita ere, gero eta kutsadura handigua daukagu airian, eta orduan, horre hortarako landariak nola erabili, gero eta ikerketa gehiago egiten nahi dira, batez ere NASA nahi dira asko ikertzen, ambiente itxitako aide horren kutsadura garbitzeko, ez da, produktu kimikoak nola kendu, ez, ba, bentzenua diala, amoniakua, trikloroetilenua, formaldehiduak, eta bar. Orduan, gero eta gehiago dakigu honi buruz, eta egila da, landare mordoat badaola, lanoi oso ondo egiten dutena, eta hemen kapitulu honetan aipatzen ditut. Gero, landare bakoitzean bere fitxan ere etorriko da ontarako erabiltzen diala. Baino ondo dago baita ere jakitia orokorrian ba hau ba gero ta interesantegoa dela eta horratikan kapitulu hontan aipatzen dut. Eta bueno, ja landaren fitxata sartu baino leno gauza bat aipatu nahiko nuke, leno astu intzaitelako, ureztak eta ilotuta eta da esatia Etxebarrenen hiltzen zaizkigun landarien ehuneko hoi hamarretik behatzi ur gehiegileagatik hiltzen dira. Orduan, beti pentsatu behar dugu, kontuz ureztatziakin. Asko sobia da, gutxixiago ureztatu, eta landaria beak erakutsiko dugu noiz behar duen ura. Piska bat ostuak behera jartzen ditu nean, ura behar du. Eta ez ur gehiegi eman, eta gaitzak, lehen esan duguna, ontxuak erakarri eta usteldurak eta bar. Bakizue, ontxuak ezetasunarekin arrotu egiten diala. Orduan, ba, gaitzak gehienak urai lotuta dihoazti. Orduan, kontuz ureztaketarekin. Eta gero, nik ezagutzen duten artefakto arriskutsuena da loreontzik sartzeko jartzen dian adornozko beste potoik. Zeramikazko ontzi bat, arrizkua, horren hor sartzen dugu loreontzia eta normalian horrek ez du zuloik izaten. Adornotako da eta zaigu gustatzen maila gero maila hortan ba, geho platera bat jarri berri izatea. Orduan, normalean zuloik gabekoak izatea eta orduan gu ureztatu eta ureztatu eta ureztatu eta ontzi joi betetzen hasten da. Eta landaria tximurtzen hasten da, horitzen, eta pentsatzen dugu, honi ura falta zaio, venga, gaindosia. Orduan, kontuz adornotako ontzi joikin Etxebarruko landanetan. Bueno, urrunguan, baina sartzegea, ba, landare bakoitzak hemen fitxa badauka, fitxa danak oso antzekoak dira. Azteko, landaria identifikatzen laguntzeko argazki eder bat. Hau da, begitatikan sartu zaigu. Zeatikan, ba, Etxebarruko landarien kasuan, izenak erabat nahastuta dazkau. Batek esaten dio izen zientifikotik eratorritako izen bat, beste batek esaten dio ama berjin loria, beste batek txamponan loria, ba, txampon baten forma dakalako ostuak, bueno, orduan, oso importantia da niretzako landaria gutxinez behidanik hau dakat. Ez dakit izena oso ondo, baina hau dakat. Orduan, hortarako oso garrantzitsua da ba, argazkiekin ondo identifikatzia. Gero, euskerazko izena. Hau baitare da, liburu honen nire ustez aportazioik ahondinetako bat. Orain arte, landare gehienak, ba, beste hizkuntzatetik hartutako izenekin izendatze genitun. Ba, gaztereraz izaten dana, frantsesez izaten dana, inglesez. No. Eta, bueno, oain egin duten esfuertzua da, ba, euskerazko izen bat, bai,
blandare batek balima dauka, ba, betidanik izan zaion izen bat, ba, hori jarri dut, baino ez daukatenak euskarazko izenik, ba, topatu batez ere beraien jatorrizko lurraldetako kulturatan nola esate diren. Eta izen hori itzuli balima daiteke edo esan balima daiteke euskaraz, ba, hori jarri. Eta bestela, ba, mundu mailan erabiltzen den izena. Adibidez, kasu honetan, Anturriuna. Jende askok Anturriuna esaten dio landare honi. Baina, karo, Anturriuna da generua, Anturriun asko dago, honetaz aparte. Baina, hau da buztan loria. Zatikan, ba, loriak daukan txorten horri, ba, buztan txiki baten forma ikusten dielako, berak jatorrizkoa dan, ba, dibidez, hau, Ego Ameriketatko baso tropikaletatik dator. Kolombia, Ekuador eta bartan, buztan loria esateie. Guk zatik inventatu behar dugu beste izen bat, ba, buztan loria. Orduan, beti euskerazko izena da lehenengua. Gero, izen zientifikoa oso importantia da. Izen zientifikoakin beste nahi degunaina informazio topatu dezakegu. Sareetan, liburutan, eta bar. Eta inoiz ez gean naztuko. Hau da, izen zientifikoak ez du aukeraik ematen naztutzeko, landaria naztutzeko. Agian, izen hau, hemendik 20 urtea aldatuko da, eta beste izen zientifikoa edukiko du. Ez da oso arrunta, baino gertatzen da. Baino honekin ere, topatuko du berari buruzko informazioa. Gero, sarreran, ba, landari horren historia, nundik datorren, izen zientifiko hori zergatik daukan, berari buruzko bitxikerik, sarreran kontatzen dira. Gero, deskribapen txiki bat egiten da, ze tipologiako landaria dan, ze formatu daukan, ba, enborra dauka, ez, urtero berritu behar da edo ez, lorealdi janolakoa izaten duen, eta bar, eta bar. Gero, bariedadiak, guk hau ezaut, jarri dugu argazkin, baino badao, ostuan ertza horila dakan beste bat. Beste batek barrua txurila daka, beste batek osto tenteguak ditu. Orduan bariedade desberdinak aipatzen dira. Eta orduan hau da nire ustez, ba, probak egiteko, ba, dei bat, ezta? Bako, ba, mundu guztiak hau daka. Bueno, ba, nik nahi dut ertza txurila dakana topatu eta ekarri eta probatu. Eta gero gaitzak eta izurritiak. Zein izan ditzaken arazo nagusik landari honek gure etxean. Gero, holako etiketa baten barrun sartuta trikimailuak, hau oso garrantzitsua da, trikimailuokin nahi gea esaten, ia-ia nahita nahi ez ze biherdun, edo zer gustatzen zaion, edo gustatzen zaion hoi izan dezan, azkenean trikimailuk. Nola egin, ba, ba ondo... Ba, bea ondo sentitu dein. Eta gero, hemen ertzian jarri dugu olako fitxan laburpen bat esango duke. Goien esaten digu, etxe barrukua edo kanpokua dan edo barruako eta kanpoako biletarako balio duen landariak. Badia landariak adibidez, ba, 8 hilabete kanpoan egon daitezkenak, baina gero, egun hilabete hotzenetan barrua sartu behar ditugunak. Orduan, hoi hemen hasieran esaten da, eta gero, zenbat argi behar duen, argi asko, erdipurdi, edo oso gutxi behar duen, temperatura ze tartetan bizitzia komeni zaion, edo gustatzen zaion, ureztaketa sistemak zeintzuk dian, ongarriketan nola egin behar degun, badibidez, ureztatzen degun urari ongarrian astu behar zaio, lurrai eman bertza jo birlandatzen dugun bakoitzean, eta bar. Eta gero, ugalketa nola egingo dugun, hau da, landare berrik sortzeko, nola egin behar dugun. Eta hau, ba, landare guztikin, bakoitza dauka bere fitxa. Eta fitxa honen laburpen hau, hobeto ulertzeko tita batian ikusteko landare honek bakoitzak zer behar duen, atzeko solapan prestatu dugu esplikazio guztia. Orduan, ba, bai barrukoa edo kanpokoa dan, argila, temperatura, ureztaketa, zer bakoitzian zer azaltzen dan, eta orduan, solapa irikitzen balima dugu, gu fitxa ikusten nahi gean bitartian, ba, solapak erakusten digu, barruko hau, zer
ulertu behar dugun, hemen azaltzen dian, ba, seinalitika edo marrazki hauekin. Orduan, ba, oso liburu praktikoa da, alde hortatikan. Eta esaten izena, ba, 82 landare desberdin daude, eta gero, baridadiak eta kontutan hartze bali maiditugu, ba, illa 500 landare aipatzen dira liburuan. Gero, atzian, eta batez ere, fitxa bakoitzean etortze zaigun deskribapena ulertzeko hiztegitxo bat, niri beti gustatzen zait, ba, landaren hiztegia lantzia, eta bueno, ba, jendeak bai, ikasteko aukera ere izan dezan. Gero, liburun aipatzen dian landare guztik hemen daude, bai fitxa daukatenak, eta baita ere fitxa horietan azaltzen dian bariedade guztik. Orduan, beltzian edo negritan dauden hauek dira euskarazko izenak, fitxan, bueno, urrenkera alfabetikoan azaltzen dianak liburun, eta gero, izki etzanak dituen izen hauek hau dira izen zientifikoak. Eta hor daude, esan duten bezala, ba, bariedade guztik. Eta gero bukaeran daude, ba, bueno, ba, bizi baratzea eta gure liburu hauek laguntzen dituzten lagunen bueno, ba, aipamena. Eta ez nuke utzi nahi aipatu gabe, ba, liburu hau egiteko, ba, nire ustez nahita nahi ezkoak izan dian parte hartziak. Bueno, batetikan, Dani Blanco aritu da argazki gintzan. Argazki kateatzeko nahita nahi ezkoa izan dugu landariak eukitzia, eta landarian eukitzeko errestasuna eman digu, eta tokia utzi eta bar, Endanea lorategiak, Hondarribiko lorategi eder hortan eukidegu aukera. Eta baita ere parte hartu du, ba, Maitane Gartziandiak, bai, argazkik egiteko momentuko diseinuan eta nola jarri, ze ikusi nahi dan, eta bar, eta gero baita ere, ba, liburu osuaren diseinua eta, bueno, grafismoa, dana berari zor dio. Eta, bueno, ba, hoixe da. Orduan bakizu, Loriak etxeko poza dia, eta ba, saiatu. Hemen proba egitea bezalako ikestago, ba, ikusteko ze zertarainoko gaitasuna dakaun, eta, bueno, seguru nago Loriakin aste balimazea, ba, mundu berri bat deskubrituko dezula, eta nire ustez oso interesgarria dan bizitza bat eukiko dezu aurrian. Eta bukatzeko, hemen liburuan azkeneko horrin jarri deten Jose Anton Artzeren esaldi bat. No? Eta beak esatezun, liliak ederragoa dira norbaitek usaintzean.